Egunon bai, lankideok, egunon guztioi ikusentzuleok, sartu gara aurtengo urriko azken txanpan eta itxura txarrik ez dauka eguraldiak, ez da? Goiza freskoa, hotza, gauak gero eta luzeagoak dira, ez dago haize nabarmenik eta beraz izotz puntu bat izan da barnealdeko lekurik hotzenetan, behelaino trinkoa eta behelaino regainera iraun egingo du, bereziki Arabako Lautadan eta beste ibarritxi batzuetan, baina poliki-poliki termometroek gora egingo dute, egotik hegolainoak etorriko dira, gehien bat goi mailakoak, erdi mailako bakarren bat, eta arratsaldean zerua pixka lausotuko dute, baina alare hego-haizearekin aire masa epelagoa eta termometroek gora egingo dute. Kostan, brisa pixka bat sartuko du, baina hala ere, begira, Donostia, Bilbo, Baiona eta Maule eta Arrasate, 20-hogeita bateko maksimoak, urriak 28, ostiralean bukatuko da urria, eta barnealdean, freskotik abiatuta ere, 17-18 maksimoak, bihar are beroago. Ipar isurialdean, 22, 24 izango dira oroar, barnealdean 18-20koak. Asteazken goizaldean dator fronteska bat, egotik etorri ere, haize zakarra, zaparra batzu botako ditu, eta berriro ere ostegunean temperatura eta are beroagoa. Beraz, urriko azken aste hau, eurialdetik urriagoa izango da, baina temperatura aldetik desente beroagoa.